Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur Meliton estudioetatik Idoia Kalbo izango dugu hemen gurekin. Orain besterik gabe has gaitezen eguneroko edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titularra Iruñean bi oinezko harrapatu zituen gidaria espetxeratu dutela da. Argazkiaren bitartez, bestalde, Casadok Sánchezi jarritako exigentziek itunak galarazten dituztela nabarmentzen du. Gainera, Notiziasen gaurko azalak, koronavirusak Nafarroako enpresen hornidura arriskuan jartzen duela azpimarratzen du. Horretaz gain, Orkoiengo sexu erasoagatik ikertutako beste pertsona bat espetxeratu dutela jakinarazten du. Eta Flefielden kontratuko sinadura edonork egin ahal izan zuela esaten zutela ere jasotzen du azalean. Bestalde, La Bohemen emanaldia Salestarren lantegi zaharrean egingo dutela aipatzen du Notiziasek. Bukatzeko, gazteen alokairu planak adin muga 31 urtera luzatu duela jakinarazten du egunkari honek. Eta azkenik, Ayerdiren arabera, alokairuko babes ofizialeko 900 etxebizitza libre bihurtuko direla jasotzen du. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Albiste nagusiak dioenez, itxaron zerrendak murrizteko osasun txoke planak ez du helburua lortzen. Argazkian, aldiz, Amancio Ortega Fundazioko bekekin Estatu Batuetara eta Kanadara joango diren 14 ikasle nafar ageri dira. Bestalde, epaileak Cuatro Vientoseko istripuko gidaria kartzelara bidali duela jakinarazten du azal honek. Baita aurten, Nafarroan, alokairu sozialeko 900 etxebizitzek babesa galdu dutela ere. Horretaz gain, Sánchezek eta Casadok berrikuntza judiziala airean utzi dutela dio egunkari honek. Eta bukatzeko, kiroletan, osasunak Bilbon jasandako gastu fisikoa aipatzen du, eta pilotan, Irribarria bikote txapelketatik kanpo geratu izana eta oinatzen itzulera nabarmentzen ditu. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak Zaldibarko alerta eremua zabaltzea aztertzen ari direla dio, baita zalantzek jarraitzen dutela ere. Horretaz gain, euroagindua betez, gaur David Pla Madrilera eramango dutela jasotzen du egunkari honek. Bestalde, Arrotxapean, putrei pisuak ez alokatzeko abisatzen ari dira, han jendea bizi baita. Frantziako parlamentuan, pentsioen erreforma polemikoaren eztabaida hasi dela ere jakinarazten du Garak. Eta Pastor Alape Lafarkeko ordezkariaren hitzak ere azaleratzen ditu, haien erronka partiduaren batasuna mantentzea dela esanez. Bukatzeko, eskupilotan, Aspek Iker Irribarria Elezkanok ordezkatuko duela aipatzen du, eta Baikok Bengoetxea txapelketara itzularazten duela. Berria ikusiko dugu orain. Titular nagusiak amildutako zaborrak oraingoz beste harrobi batean pilatuko dituztela dio, eta argazkian atzo Ermuan herritarren zalantzei erantzuteko egindako ekitaldia ageri da. Bestalde, Siriako gobernuak Alepo probintzia bere kontrolpean hartzeko gutxi falta duela jakinarazten du gaurko azalak. Baita Afganistango talibanekin akordioa egiteko zorian direla Ameriketako Estatu Batuak, gerra hasi eta ia 20 urtera. Horretaz gain, Marlaskak ez dituela presoen urrunketari buruzko asmoak argitu dio berriak. Gainera, Espainiak gaur Google eta Tobin tasak onartuko dituela nabarmentzen du portadak, urtero 2000 milioi biltzeko asmoz. Bukatzeko, euskarazko lehenengo streaming kanalaren sorreraren berri ematen du, Filmin euskaraz. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Iruñeko haurreskolen afera konpontzeko gurasoek Nafarroako gobernura joko dutela azpimarratzen du. Eta bestalde, epaileak bi oinezko harrapatu zituen gidaria espetxeratzeko agindu duela ere jakinarazten du. Aipatutako albisteetaz gain, Nafar gobernuak herritarren parte hartzearen inguruko lehenengo ikerketa ere egin du. Foru exekutiboak bere gain hartu du Nafarroako soziologia eta politologia elkargoak herritarren parte hartze prozesuan inguruan egindako txostenean jasotakoa. Ikerketak Nafarroako gobernuak arlo horretan egindako esfortzu handia baloratu du, eta zentzu horretan hainbat gomendio luzatu ditu.
Horien artean, kalitatezko prozedimenduak abiatzerakoan sektore publikoaren lidergoa izatea proposatu du, zeinak kontuan hartuko dituen herritarren iritziak erabaki publikoetan, gai publikoetan parte hartzearen kultura duen gizarte bat ehuntzeko. Gainera, horretaz gain, Nafar Gobernutik ere tailerrak eta lan jardunaldiak antolatu dituzte. Foru exekutiboak parte hartze demokratikoaren kultura sustatzeko tailer eta lan jardunaldiak antolatu ditu foru administrazioko zein tokiko erakundetako zuzendari eta langileak inplikatu eta gizartean gobernantza irekiagoa izateko kultur aldaketa eman dadin, non gobernu irekia ezarri dadin lan fase guztietan. Kultura aldaketa honen sustapena pasaden legegintzaldian parte hartze prozesuak neurtzeko kanpoko ikerketa batek luzatutako gomendioa da. Eta bukatzeko, jakinarazi dutenez, Emantzipa programan parte hartzeko adina 31 urtera arte luzatu dute. Nafarroako gobernuak 2 hobekuntza sartu ditu Emantzipa programan. Gazteak etxebizitzak alokatzeko laguntzak eskaintzen dituen programak jada 2000 onuradun ditu. Alde batetik, 30 urtetik 31 urtetara zabaldu da parte hartzeko adin muga. Eta bestalde, irisgarritasuna hobetuko da arretarako telefono bat eta pertsonalizatutako aholkularitza gehituz. Berrikuntza horiek eta lehen funtzionamendu urtearen balantzea aurkeztu dituzte prentsaurrekoan lurraldearen antolamenduko, etxebizitzako, paisaiako eta proiektu estrategikoetako kontseilaria den Jose Maria Ayerdik, etxebizitzako zuzendari nagusi Eneko Larrartek eta Nafarroako Gazteriaren Institutuko zuzendari Carlos Amatriainek. Zehazki, Emantzipa programaren bitartez, etxebizitzaren errendamendua ordaintzetik dagokien kenkari fiskalaren hileko aurrerakina ematen zaie onuradunei. Ekimena 2019ko urtarrilean jarri zen abian, eta etxebizitza izateko eskubide subjektiboa onartzeko foru legearen barruan kokatzen da. Hain zuzen ere, arau aitzindaria da estatuan, 2018an onartutakoa. Halaber, etxebizitzen alokairua eskuratzeko moduko prezioan izateko politika bultzatzeko Nafarroako gobernuak abian jarritako estrategian sartzen da. Horretarako, sustapen publikoa egiten du, eta pisu hutsak mobilizatzen ditu alokairu poltsaren bitartez, alokairua ordaintzeko laguntza ematearekin batera. Ikusitzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, hodeiak eta ostarte batzuk ikusiko ditugu, eta otsailean ohikoagoa den tenperatura izango dugu. Une askotan, zeruan hodeiak gailenduko dira, ipar partean bereziki, eta baliteke bertan han-hemenka euri apur bat egitea. Dena den, prezipitazioa oso urria izango da. Ostarteak zabalduko dira tarteka, zabalagoak hegoaldean. Temperaturak behera egingo du, maksimoak 12 gradu ingurukoak izango dira kostaldean eta 8-10 gradu artekoak barnealdean. Bihar, asteazkenean, eguraldiak egonkortzera egingo du. Une askotan, giroa eguzkitsua izango da, baina goizean behe-hodei batzuk agertuko dira, eta arratsaldean erdi mailako hodei eta goi-hodei batzuk ere bai. Haizea ahul ibiliko da, goizean hegoaldetik joko du eta arratsaldean iparraldera egingo du kostaldean. Temperatura maksimoak 2-3 gradu igoko dira, baina minimoak hotzak izango dira, eta barnealdeko leku batzuetan temperatura 0pera jaitsiko da. Ikusitzagun orain gaurko eguneko efemerideak. Gaurko egunez, 1556 urtean Martin Lutero Elizaren erreformatzailea hil zen. Gainera, gaurko egunez ere, baina 1755ean Alessandro Volta pila elektrikoa asmatu zuen italiar zientifikoa jaio zen. 1933ko otsailaren 18an gainera, Yoko Ono, japoniar konpositore eta abeslaria, John Lennonen alarguna eta Fluxus korrontearen bultzatzaile nagusienetako bat jaio zen. Gaurko egunez ere, 1951an Isabel Presley jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, baina 1974ean, Erresuma Batuan, Kiss bandak lehen albuma kaleratu zuen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Berriobeitirekin hasiko gara. Haurreskolak ezagutzeko egun bereziak ospatuko baitira otsailaren 26 eta 27an.
Berriogoitiko Haurreskolan otsailaren 26an izango da, 5:00 7:30, eta Artikako Haurreskolan otsailaren 27an ordu berean. Horretaz gain, ostiral honetan inauteak ospatuko dira Artikan, txolinekin, joaldunekin eta Berriozarko konpartsako gaiteroekin. Berriozar zaharretik abiatuko dira 7:30 eta Artikara abiatuko dira. Herrira heldu eta karrika dantza dantzatuko dute kalez kale. Ondoren, otamena eta dantzak egongo dira frontoian. Hala ere, Berriobeitiko inaute egun nagusia hurrengo larunbatean otsailaren 29an ospatuko da, eta egun osoko programazioa antolatzen dabiltza. Berriozarrera pasako gara orain. Esan bezala, inauteriak ostiralean hasiko dira, eta herri inauteriak Artikarainoko ibilbidea egingo du 7:30 hasita. Lehenago, 5:00 Txolin ludotekaren inauteri jaialdia egongo da Gaztegunean, eta 6:30 musika eskolako ikasleen kalejira musikala Eguzki plazan hasita. Larunbatean gainera, hainbat jarduera antolatu dira Euskal Herria plazako karparen inguruan, goizetik hasita. 12etan haur jolasak egingo dira, eta ondoren 3etan bazkaria. Bazkaria eta bazkalosteko musikaren ondoren, arratseko 6etan kuadrilek eta banakoek prestatutako mozorro eta karrozen desfilea abiatuko da. Kalejira bukatzean, herri dantzak eta zezensuzkoa egongo dira, eta bukatzeko DJ-a. Burlatara pasatuz, gaur ipuinaren ordua ospatuko da 6etan haur liburutegian. Gaztelerazko saio bat izango da Izaskun Mujikaren eskutik eta 4 urtetik gorako haurrei zuzendua. Bestalde bihar Pirritx, Porrotx eta Marimototxen ikuskizuna egongo da 4:30 eta 7:00, baina sarrera guztiak jada agortu egin dira. Larunbatean inauteri festa egingo da Gazteleokun 5:30 eta 6:00 detektibe ipuin bat antzerkia egongo da Kulturetxean. Haurren eta helduen arteko topaketa oso modu dibertigarri eta adeitsuan jorratzen dituen obra. Sarrerek 5 euroko prezioa dute online eta 6 eurokoa lehiatilan. Burlatarekin bukatzeko, hurrengo astelen eta asteartean Martingala inauteriak ospatuko dira. Astelenean haurren mozorro disko festa eta merienda egongo da Kulturetxean 4:30 7:30, eta 7:30 Lukas de Ayerbe harrapatzea eta konpartsaren ibilbidea hasiko dira San Juan plazatik. Hurrengo egunean, asteartean Lukas de Ayerberen epaiketa eta heriotza zigorra betearaztea izanen dira Ezkaba plazan 7:30 hasita. Zizurko zendeara pasako gara orain, han Xabierrera bidaia antolatu dute martxoaren 5erako. Gainera, Koreian bisita gidatua ere egingo dute, baita Xabier hotelean bazkaria. Autobusa 8:30 abiatuko da Undianotik, eta Astrainen, Zarikiegin, Zizur Nagusian eta Zizur Txikian gelituko da jendea jasotzeko. Itzulera 6etan izango da, eta irteera honetara apuntatzeko Zizurko zendeako udaletxean edo Zizur Nagusiko jubilatuen klubean eman behar da izena otsailaren 25 baina lehen. Iruñako albisteekin amaituko dugu. Aste honetan bukatuko da Garaikide Euskarazko arte adierazpenaren erakustaldien jardunaldia. Leire Urbeltzen bitartekaritza proiektu batekin eta Nerea Erbiti eta haren taldearen kontzertu batekin. Gaur Ziudadelan Leire Urbeltz arituko da, eta ostegunean, Mendillorriko Zibiboxean, Nerea Erbitik bere musika tradizionala eta improvisazio lana helaraziko dizkigu. 2 ikuskizunetarako sarrera librea izango da. Leire Urbeltz artista eta hezitzaile nafarrak Iturrama Institutoko ikasle talde batekin garatu du irekieraren estetika mugak lausotuz arte bitartekaritzako proiektua, Iruñeko Ziudadelan. Haien erronka, entzunezko gida berrera ikitzailea sortzea izan da, testuingurua aztertuz, mapa irakurriz eta birsortuz, tokiko historia ezagutuz eta arte garaikideak erabiltzen dituen hainbat metodologia erabiliz. Ziudadelaren mugak lausotuz, gotorlekua askotariko ikuspuntuetatik ikusiarazi, sentiarazi eta gozaraztea du xede. Hitzordua gaur izango da 6etan Mistoen eraikinean. Ostegunean aldiz, Nerea Erbiti eta Eskola Ergatiboak garaikide erakustaldiari bukaera emanen dio Mendillorriko Zibiboxeko ekitaldi aretoan 7:30. Nerea Erbiti eta haren lantaldea kantu herrikoi berezko eta atemporal baten bila ari dira,
musika tradizionala abiapuntu harturik eta talde improvisazioa eta neo-soula tresna dituztela. Zuzenekoan, hiriko basaideak, dantzarako grop jauziak, improvisazio askea, euskarazko 70 pop sampleak entzun ahal izanen dira. Urrats bat harago emanez, iaz Lurpekariak taldearekin argitaratutako Itsasotik iturrira diskoaren ibilbidean. Albisteekin bukatzeko, udaletik jakinarazi dutenez, gaur ere, Buztintxuri ikastetxe publikoan 6:30 hiria eginez auzo eztabaidagunearen zikloaren beste saio bat izanen da. Herritarren bilgune eta parte hartzerako gune bat. Sarrera librea da, eta Enrique Maia alkateak parte hartuko du baita auzo horretako arduradun Maria Etxabarrik ere. Auzoan interes handiena pizten duten gaietan aditu diren udal teknikariek ere hartuko dute parte, saioan sortzen diren galderei zuzenean erantzuteko. Gainera, lehen aldiz, saioan zeinu hizkuntzarako aldi bereko interpretazioa egonen da. Entzuteko desgaitasuna dutenek, informazioa jasotzeko aukera izan dezaten. Eunate elkartea arduratuko da bi aditu antolatzaileen eskura jartzeaz. Saioa amaitutakoan, elkarteak azpitituluak jarriko dizkio bideoari, zeina udalaren kanalean egonen baita eskuragarri. Bertaratutakoen ahozko galderez gain, toki horretan galdera zein iradokizunetarako kutxa bat paratuko da. Eztabaidagunera doazen guztien parte hartzea errazte aldera. Halaber, helbide elektroniko bidez galderak eta proposamenak jasotzen dira. Online jasotako mezuen gainean, aurrez aurreko saioan zehar ere eztabaidatuko da, eta bilera hori gainontzeko auzo eztabaidaguneak bezala, zuzenean ikusten ahalko da udalaren webgunean edo YouTubeko Participa Pamplona kanalean. Idoia Kalbo dugu gurekin Meliton estudioetatik. Kaixo, arratsaldeon, Idoia. Hau, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi asongi. Zu Meliton estudioetatik zatuz, ezta? Hori da. Eta zer egiten duzu? Meliton estudioetan? Beno, oraintxe bertan bagaude proiektu askorekin edo bide asko irekita. Eta izango dugun lehen proiektua orain bada, Nafarroko Lansariarekin batera, atera dugula ekoizpenerako kurtso bat. Eta orduan, hau da pixkat, ikaslei, lanean dauden pertsonei, edo langabezen dauden pertsonei zuzenduta, hau da, izango da, gero ekoizpen laguntzaile edo auxiliar moduan lan egiteko, eta, pixkat, Nafarroako profesionalak edo ezagutzeko. Eta orduan, edonor apuntatu daiteke? Hori da, bai, ez da zinema ikasi behar izatea, edo ez bakarrik lan egiteko gogoak izatea, eta bai izan behar da, pixkat, zinema munduan interesa izatea, hori bai. Baina ez da beharrezkoa izatea base bat edo? Ez ikasketerik behar. Eta kurtso hau noiz egingo da? Kurtsoa orain, otsailaren 29 hasiko da eta martxoaren 29 arte izango dira hilabete bat, osotara 65 ordu, asteburuetan banatuta. Eta izango da larunbat osoa eta igande goizetan. Eta hemen zer ikasiko da, esan duzu, produkzio laguntzaile izateko jakin behar den guztia? Bai, hori da, egingo da pixkat produkzio ekoizpen baten izango den prozesu guztia lantzea. Orduan, rodajea izan aurretik egin behar den paper guztiak, permiso guztiak eskatzea, eta dokumentuak, gero rodajearen bertan ezin dugu egin ez dukagu orain rodaje bat praktikak egiteko, baina bai egingo da simulakro bat modukoa. Eta bai pixkat da, ekoizpen prozesu guztia ezagutzea. Eta gero, badago lana arlo honetan? Nafarroan, oraintxe? Bai, nik uste dut hemen ekoizpenak Nafarroan asko handitu direla, eta gero eta gehiago etorriko direla uste dugu. Horregatik, guk oraintxe bertan bagaude ekoizpen batzuekin hizketan, ze Nafarroara etorri nahi dute grabatzera, baina ez dugu oraindik ez eritxita,
eta horretarako, ekoizpen hauetan, Nafarroako pertsonak lan egiteko, nahi duguna da, hori, kurtso honekin formatzea edo hezitzea, gero horiekin lan egiteko. Eta kurtso honetan zenbat pertsonak parte hartuko dute? Badaude 20 pertsonentzako lekua. Hori da, orduan pertsona gehiago apuntatzen badira, irakasleek egin beharko dute sailkapena. Eta badago irizpideren bat sailkapen hau egiteko? Nik uste dut ez dakit, agian, ez dakit zer esan. Agian, nik ez dut egiten sailkapena orduan ez dut zer esan. Orduan haiek erabakiko dute, ez? Hori da. Eta kurtso hau non egingo da, Lekarozen? Bai, kurtso egingo da gure estudioetan, bertan. Meritoen estudioetan, bai dugu bertan, platoaz gain, badira goian klasek emateko, klase txikiak emateko gelak, bai bulegoak, eta orduan horretako gela batean izango dira klaseak. Eta nortzuk emango dute tailerra hau edo, ze irakasle egongo dira? Tailerran egongo dira 3 irakasle, baina horrenik ez ditut esan ez daude publikatuta eta nik ez daukat orain ez zen esaterik, barkatu. Lasai, baina suposatzen du izango direla arlo honetan? Bai, hori da, bai. Badira pentsatuak orain ekoizpenean lan egiten duten 3 pertsona egongo dira, bai, hori da. Eta kurtso honetaz gain, baduzue beste zerbait ere? Bai, baude orain beste kurtso bat prestatzen ere bai, hau ekainean izango da. Eta 10 egunetako kurtsoa izango da. Ez dakit errezitzaren, pasain urtean gaunen filmando Navarra Asghar Farhadirekin, izan zen gure lehenengo kurtsoa, eta ere, horrelako kurtso bat egingo dugu, baina Oliver Laxerekin aldi honetan. Orduan, hau da, 10 eguneko kurtso bat, intensibo moduko kurtso bat, edo kanpaldi moduko kurtso bat, eta bertan, Oliver Laxek egingo du pixkat, 50 ikaslerekin, film mozak sortu eta pixkat haiei gidatu, edo irakatsi. Bai, hori izango da ere, pixka bat teoria eta praktikoa, ez biak batera? Hori da, bai. Bertan egiten dena da, 50 ikasleek jartzen dira taldeka, eta talde bakoitzak egiten du film motz bat. Orduan, taldeko pertsona bakoitzak baduka rol bat, eta hori da, bai, lehen egunetik 10 egun pasa ondoren, izan behar da film motza egina. Eta esan duzu, pasaren urtean ja egin zen dutela mota honetako beste ikastaro bat? Bai, hori da. Zer zen berez, berdina, baina beste irakasle batekin? Hori da, bai, bada tailer berdina, beste irakasle edo beste zuzendari batekin, beste ikasle batzuekin, eta, aldatu direna da, pixkat, datak, barkatu, hasiko naiz. Aldatu direna badira pixkat datak. Pasaren urtean izan zen maiatzaren amaieran eta ekainaren hasieran, eta aurten pasa dugu ekainaren 4tik 13 arte. Eta pasaren urtean zer nolako harrera izan zuen ikastaro horrek? Nik uste dut harrera osona izan zuela, gehien bat, bete zirelako 40 plazak, izan genituen, ezakit, 8 mundu osoko pertsonak izan genituen, Estatu Batuetatik etorri ziren, Kubatik, Iranetik ere etorri ziren. Orduan, nik uste dut harrera osona izan zuela, gehien bat hori oso azkar bete zirelako plazak, eta gero bazegoen jendeak errepikatzen duelako. Egon ziren ikasle askok, hori da, ordunetan errepikatu nahi dute. Orduan, nik uste dut horrek, ez dakit... Bai, esan nahi du esperientzia positiboa izan zen, hori da, bai. Eta nolatan heldu zen ikastaro hau kanpoko jendeari? Esan nahi dut, nola enteratu ziren adibidez Estatu Batuetan? Ez dakit, nik uste dut gehien komunikabidea askotan atera zelako. Bai, Nafarroako eta bai, nazioarteko ere bai, komunikabidean atera zen. Bestelditik ere, ez dakit, Asghar Farhadik baitu, bi euskara ezaguna da, orduan, agian, berak, bere jarraitzaileek. Hori da, bere jarraitzaileek ikusiko zuten, ez dakit, gure lagunei esango zieten, ez dakit, baina, bai, oso azkenan, aukera hauek beste nonbait ere existitzen dira? Nafarroan behintzat? Nafarroan ikuste dut ez. Eta gainera, Farhadi ere bai, ez da asko etorri hemen Espainiara, orduan,
nik uste dut oso aukera onak direla, animatzen dut jendea webgunetara ere apuntatzeko, ze Oliver Laxek ere oraintxe bertan bakizute Lokeardi egin duela, egin ditu film gehiago, baina azkenekoa Lokeardi izan da, saritua egon dela goietan ere bai, eta ez dakit nik uste dut aukera oso ona dela, ez dakit ikusentzunaren munduari buruz gauzak ikasteko, baina baita ere lankideak ezagutzeko edo ikusentzunaren munduan dauden pertsonak ere ezagutzeko. Orduan, ez dakit, pasaren urtean egin duen familia moduko, ez dakit, berrako bat. Familia bat sortu zen, parte hartzaileen artean. Bai, hori da, esperientzia oso polita izan zen. Gainera, tailerra elkarrekin ematen da, Milton Estudioetan, eta bertan lo egin, bazkaldu, faldu, lan egin, guztia bertan egiten da, eta nik uste dut horrek egiten duela, sortzen duela giro oso polita. Eta ikastaro honetan parte hartzeko behar da, ez dakit, zinemaren munduan sartuta egotea edo gutxieneko ikasketa batzuk? Hombre, nik uste dut gutxieneko ikasketak izan behar direla. Osea, apuntatu daiteke edonor, hori bai, ez dugu inorri esaten ez zintara apuntatu. Baina gero bai, elkarpena egiterakoan, pentsa gero egin behar dira 10 egun lanean, osea, momentu osotara lan egin behar dela asko, eta gutxi gora bera azkarra izan behar zarela, ez, lan egiten. Orduan, ez dakit izan behar diren edo ez, baina pertsona gehiago badaude, elkarpena egiterakoan agian... Bai, lehenago hartuko dituzte, ez? Hori da. Orduan, adibidez, hurrengo astean hasten den ikastarorako ez da hain garrantzitsua, gero ekainean egingo denerako. Hori da, bai. Bueno, esker ikusten dut badira gauzaz berdinak. Batean bada, pertsonak ez hitzeko eta gero haiekin lan egiteko, ez? Etorriko diren, hori da. Eta bestea, bada ere berean, formakuntza bat, baina badira oso ezberdinak. Ez dakit nozela, baina badira oso ezberdinak. Ze bestea da intensibo bat, intensibo 10 egun intensibo moduan. Eta ez dakit nozela. Bertan ere ezagutzen dira lan egiteko pertsonak, eta baina... Bai, egian, base bat ja hobedela izatea, nik uste dut baiez. Eta bi ikastaro hauetan izan emateko epea zabalik dago? Hori da, bai, horietan. Nafar lansarekin egingo den kurtsoa, hasiko da 29an, beraz, ez dago egun zehatzik, baina, geratzen da bakarrik aste bat, nahi bauzute izen eman orain. Eta gero, ekainean egingo dugun kurtsoa, badauka epea, berkatu, egin borutez pixkat memoria, badauka epea martxoaren 15ean, hori da. Eta ordaindu behar da, nola da? Bai, Nafarroako lansarearekin egiten dugun kurtsoa doainik da, baina besteak badauka matrikula eta gero lo egiteko eta bazkatzeko ere ordaindu behar da. Hori bai gauza guztiak erretu behar ditugu. Eta lo egitearena eta bazkariena aukeran dago, ala? Bai, hori bai, platoen ondoan, ez da gutxi gora bera 50 metrora, badaukagu, guk ere bai konpartitzen duguna, Aspazerekin konpartitzen dugu eraikin bat, ez dakit ostatu, hotel moduko bat, bertan lehenengo pipisuetan lo egiteko logelak daude, eta bekaldean bazkaltzeko, solasteko eta lekua dago. Orduan, guk eskaintzen duguna eta guk uste dugun aukera hobekiena edo, bada ere bai lo egiteko eta bazkaltzeko edo aukera, ezakit nola esan markatu, hartzea ere bai, hartzea esperientzia osoa bertan izateko. Bai, agian kanpoan... lasai. Bai, pasaren urtean nahi bez, egon ziren Nafarroako edo Iruinen bizi ziren pertsonak kurtsoak zutenak eta hemen bere etxeetan egiten zuten alo. Eta hori bai, aukera oso ona da, baina egia da egunero gomaztarela joatzen etortzen eta zure bazkaria ekartzen eta orduan ez dakit bakoitzak erabaki behar duen zer nahiago duen, ez dakit. Bai, baina behintzat aukera hori da. Eta gainera harremanak egiteko ere ez? Claro, hori da. Garrantzitsuagoa izango da. Hori da. Eta bi ikastaro horietaz gain, orain zerbaitetan zabiltzate lanean? Beno, bai, orain etorriko dira Iruñera, etorri nahi dute Iruñera bi ekoizpen filmatzera, eta orduan haiekin hizketan gaude, baina oraindik ez dugu
ez zer sinatu, orduan ezin dugu gehiagorik esan, baina bai, badaude Kataluniako bideko ezpen, horrein Melitone Estudioetara filmatzera etorri nahi dutenak. Orduan agian etorkizunean gehiago ikusiko dugu Iruña filmetan. Hori da, espero dugu baiet. Bueno, eskerrik asko, Idoia, etortzeagatik, gauzauen berri ematera, eta jende animatzen bada ikastaroetara. Hori da. Suposatzen dut zuen webgunean ere informazio guztia. Hori da, badeko zuen guztia webgunean, irubikoitza.estudiosmeliton.com. Eta esan nahi azkeneko gauza, bada, lan egin nahi duten pertsona, edo gurekin lan egin nahi duten pertsona guztiek, kurrikuluma gure mailera bidaltzea, zerain pixkat profesionala bilatzen ari gara, eta orduan lan egin nahi duten guztiek, kurrikuluma bidaltzeko animatzen diet. Zinemaren arlo guztietakoak, ala zerbait konkretua? Hori da ez, arlo guztietakoak. Oso ongi, mila esker, Idoia, eta hurrengora arte. Hurrengora arte. Aste honetako agenda errepasatzen bukatuko dugu. Garaikide 2020 Euskarazko adierazpen artistiko garaikideko erakusketaren barruan, irekieraren estetika mugak lausotuz arte bitartekaritzako proiektua garatu du Iruñeko Ziudadelan Leire Urbeltz artista eta hezitzaile nafarrak Iturrama Institutuko ikasle talde batekin. Erakusketa gaur arratsaldeko 6etan irekiko da Ziudadelako mistoen eraikinean. Bestalde, gaur ere, Mendillorriko Zibiboxean ipuin kontalaria izanen da arratsaldeko 6etan. Bentura Ruizek maite zaituztet saioa eskainiko du. Horretaz gain, eta ordu berean, Samara Belteren eskutik nik sinisten dizut Lerro arteko patriarkatua irakurtzen saioa egongo da emakumearen etxean. Beranduago, 7:00 Ziudadelan, Iruñeko gotorlekuko audiogida disruptiboaken aurkezpena egongo da. Eta 8:00 Ainitze Madariagaren komunitatea hats baiturik, hiztunaren trauma, diagnosia eta paliatiboak liburuaren aurkezpena zaldiko maldikon. Bihar, nahi dudana izaterik banu izenburuarekin, ipuin kontalaria egongo da Antsoaingo liburutegian. 5:00 3 eta 5 urte bitarteko haurrentzat, eta 6 eta 4 6 eta 12 urte bitartekoentzat. Bestalde, Itxu kolpeka liburuaren aurkezpena egingo da bihar 7:30 Karrikirin, Alfontso Gartziandiarekin. Eta beranduago, 8:00 Euskaldunon biltokian, hitzaldi zikloa egongo da. Udal txiki, udal handi, antzekotasunak eta desberdintasunak izenburuarekin. Hizlariak Arantxa Martinez, Ultzamako alkateoia eta Joseba Asiron Iruñeko alkateoia izango dira. Ostegunean, Nere Arbiti eta Eskola Ergatiboa ikuskizuna egongo da Mendillorriko Zibiboxean arratsaldeko 7:30. Eta egun berean, baina 8:00, 8 maldiko bertso saioa eta afaria izanen dira Zaldiko maldikon Ane Zuazubizkar, Asier Galartza, Alaia Martin eta Irati Majueloren parte hartzearekin. Ostiralean ere, baina 8:00 hasita, liburuak irakurtzen dibertitzen gara irakurle taldea elkartuko da Zaldiko maldikon Irati Elorrietaren Neguko argiak liburua zaritzera. Larunbatean, etxerik txikien antzerkia eskainiko da Atarrabiako kulturetxean, arratsaldeko 6:00 eta 3 euroko sarreraren truke. Igandean, Iruinkokoa Iruñako inauteria ospatuko da egun osoan zehar Alde Zaharrean, eta arratsaldean Hansel eta Gretel antzerkia egongo da 6:00 Antsoaingo antzokian, 4 euroko sarrerarekin eta 3 urtetik gorakoei zuzendua. Orain, eta gaurko saioarekin bukatzeko, Baizera taldearen bideoklip batekin utziko zaituztegu. Larunbatean kontzertua eskainiko baditute Totemen eskabideanekin batera arratsaldeko 8:00 hasita. Besterik gabe, mila esker oregoteagatik eta bihar arte.
esnatzean, ikasten naiz lanean, edozein momentutan zaitut nire pentsamenduan. Nirekin zaudenean txoriak betiari dira kantan, une denak zure alboan, onak behar dira izan. Otzotza zaudenean, bero jartzen naiz, Espainetan zure zaporea sentitzean, raspatzen zaitudan enean, iparra galduz noa, behar zaitut nire ondoan. Behar zaitut nire ondoan. Behar zaitut. Zure usaina, zoriontasunaren sinonimoa, eaten zaren toki guztietan, sortzen duzu zirrara, edozein kuadrilletan ongi etorria zara. Zurekin azte